Kaixo, kasetaguneko lagunak ongi etorri bideo berri batera. Gaur, gutako askori eragiten digun zerbaiti buruz hitz egingo dugu. Aro digitalean, ia saiestezina da gailu mugikorrak eta ordenagailuak ez erabiltzea. Orduak eta orduak ematen ditugu pantailen aurrean, lanean, ikasten edo ondo pasatzen. Eta horrek eragin negatiboa izan dezake gure gorputzean. Geratu eta minutu batzuetan eta edozein lekutan egin ditzakezun ariketa sinpleak erakutsiko dizkizut. Gorputzeko atal hauek sufritzen dute gehien: lepoa, sorbaldak, bizkarra, eskumuturrak eta eskuak. Has gaidezen lepoko estiramenduekin. Makurtu emeki burua alde batera eta eutsi posizioari 15 segunduz. Gero errepikatu mugimendu berdina beste aldera. Ondoren, makurtu burua aurreraka, kokotxa bularrerantz eramanez. Luzaketa hauek lepoko muskuluetako tentsioa askatzen lagunduko digute. Orain goazen bizkarrera. Altxa zure sorbaldak belarrietara eta mantendu 10 segunduz. Errepikatu ariketa hau hainbat aldiz sorbaldetako tentsioa askatzeko. Bizkarrak ere sufritzen du jarrera sedentariarekin, eseri zuzen eta emeki biratu gorputzen borra alde batera, 15 segunduz mantenduz. Gero errepikatu beste aldera. Luzatze horrek bizkarreko muskuluak lasaitzen lagunduko digu. Azkenik eskuak landuko ditugu. Luzatu besoak aurrerantz eta biratu eskuak gorantz hatzak sabaira begira dituzula. Eta egin mugimendu bera, behatzak lurrera begira jarrita. Hau da guztia, errutina azkar eta eraginkorra. Gogoratu ariketa honek aldian egitea epe luzerako eragozpenak saihesteko. Ez ahaztu gustoko dut ematea, harpidetzea eta bideo hau partekatzea. Hurrengo bideoan ikusiko dugu elkar. Aio!